Egun on deizula Jainkoak adiskide. Eliza nondi dator? Elizaren jatorria zein den jakiteko beste galdera badugu, hori baino egokiagoa. Eliza norengandik dator? Esan dezagun aurrena Eliza hitza entzutean zer ulertu behar genuken. Grekozko eklesia hitzetik dator. Ta deituen bilkura edo elkartea, esan nahi du. Hori azpimarratzeko, Eliz elkartea esapidea erabiliko dut gehienetan. Norengandik dator Eliz elkartea? Eliz elkartearen jatorria ez da talde batek notario aitzinean sinatutako dokumentua, ez. Jainkoagan beragan du jatorria. Jainkoaren ekimenez sortua da gertakari handi berezi batean, Jesusen Pasko gertakarian. Aitaren gandik atera nintzen eta mundura etorri, orain mundu utzi eta aitaren gana noa. Jesusen igarotze hau, Eliz elkartearen sorburua eta abiapuntua da. Mundu hontatik igarotzean, gizon emakumeok geure izate bete eta zoriontsura eramateko, jainkoa duen asmoa agertu zigun Jesusek. Asmo horri berri ona evangelioa deituz. Gizakion zorionerako baita. Asmo hori onartzean jainkoa onartzen dugu erregetzat. Horregatik Jesusek asmo horri jainkoaren erreinu izena ematen dio. Berari jarraituz asmo hori onartzera deitu zituen Jesusek Galileako arrantzaleak, eta beste gizon eta emakume asko. Batzuek erantzun da jarraitu zioten, beste batzuk ezentzunarena egin zioten. Agintariek berriz, tartetik kendu zuten Jesus, gurutzean hiltzera kondenatuz. Baina horrelaxe, gurutzeko heriotza onartuz, burutu zuen Jesusek aitak emandako misioa. Horrela erdietsi zuen garaipena. Heriotzatik bizi betera igarotzea. Jesusen gurutzearen aurrean izuturik, aurreneko jarraitzaile gehienek ihes egin bazuten ere, hilen artetik piztua zela ikustean, elkarrengana, hobeki esan Jesusengana biltzen hasi ziren. Jesus bera sumatu baizuten beren artean, eta Jesusek isuritako arnasak, espirituak, hortara eragin baitzien. Horra, adiskide, Eliz elkartearen sortzea. Itun berrian testu zoragarria ditugu, hau adiraziz. San Joanek hau dio evangelioan. Asteko lehen egun hartako ilunabarrean, etxe batean bildua zeuden ikasleak. Sartu zen Jesus ta erdi-erdian jarririk esan zien, pakea zuei. Gero, eskuak eta saietsa erakutsi zizkien. Eta berriz esan zien, pakea zuei. Aitak ni bezala nik ere bidaltzen zaituzte zuek. Eta arnasa botaz erantzi zuen, hartzazue Espiritu Santua. Zuek pekatua barkatzen dizkie zuenei, jainkoak ere barkatuko dizkie. Zuek barkamena ukatzen diezuenei, ukatu egingo die. Jesus piztuaren inguruan bildurik eta haren arnasaren eraginez, haren salbamen ekintza, mendez mende luzatzearen seinale sakramentu izan behar zuten jarraitzaile haietxek, izan ziren Eliz elkarteko lehenkideak. San Lukasek honela jaso zuen Jesus piztuak bere ikasleen erdian esan zuena. Idatzia zegoen, Mesiak sufritu behar zuela, eta 3. egunean piztuko zela. Eta Jerusalemen hasita, herri guztiei bihotz berritzeko deia egin behar ziela. Pekatuak barka dakizkien. Zu zarete honen guztiaren testigu. Eta nik, nire aitak hitzemandako doaia, Espiritu Santua, bidaliko dizuet. Aitak hitzemandako espiritu horren etorrera, Pasko igande arratsean, gertatu zela esaten digu San Joanek, baina San Lukasek
beste egun esanaitsu batean kokatzen du. Pentekoste egunean, jende multzo handia, bazter askotatik etorria, bildua zegoen egunean. Horrela, adirazteko, Babel godorrean sakabanatu ginen gizakiok, jainkoa Jesus piztuaren inguruan biltzen gaituela, herri bakarra osatzeko. Horixe baita, Eliz elkartea, Jesusengan sinisten duten era guztietako gizon emakumeak, beren baitan hartzen dituen herri berria. Ona, San Lukasen kontaera txundigarria beraren 2. liburuan. Pentekoste egunean, toki batean bilduri zeuden ikasleak. Hortan, haize boladaren bezalako burrunba etorri zen, eta suzko mingain batzuk ikusi zituzten. Bakoitzaren gainean bana kokatzen. Denak Espiritu Santuaz bete ziren. Itun berriko testigantzak irakurriz beraz, garbi ikus dezakegu, Eliz elkartea ez dela gizakion erabakiz sortua. Jainkoaren ekimenez baizik, Kristoren gertakarian. Eta jainkoaren ekimen horren helburua ere argi ikus daiteke, pekatuen barkamena. Hau da, gizon emakumeak jainkoarekin behin betiko adiskidetzea. Eta ondorioz, gizon emakumeen artean senide loturak eta harremanak izatea, sakabanaketak eta etsaiguak gaindituz. Hortako, ezinbestekoa da, gizaki bakoitza Jesusi atxikitzea, Jesusekin elkartzea, haren jarraitzailearen antzeko izatea, eta hark emandako misioan lankide izatea. Talde txikia zen hasieran Eliz elkarteura. Jesusen piztueraren testiguak eta haien testigantza onartu zutenak, baina ezarian ugalduz joan ziren, eta herriz herri zabaltzen, edatzen. Jesusek hala agindua baizien, Jerusalemen hasi eta herri guztietan eskaintzeko berri ona. Berri on hori entzun eta onartu duten elkarteko kide izateko poza dugu bataiatuok. Eman dezaizkigun eskerra jainkoari, bere herriko kide, Jesusen elkarteko kide izatera deitu gaituelako. Izan ongi, adiskide, datorren igande arte.